Gure gaurko gonbidatua Euskaltzalen topaguneko lehendakaria da eta Euskaraldiari buruz hitz egin beharra daukagu. Biba, Kike Amonarri. Kaixo, Kike. Opa, Kike. Arratsaldeon, ongi etorri. Hortxe, barruraino. Eseri lasai. Eseri lasai. Bueno, ez dakigu, zu nola egongo zaren, Kike, ze, ara, korrikako edizioa, urtengo urte hasierako edizioa sekulakoa izan zen. Bertsolari txapleketa nagusia ere, aurten Nafarroan egingo da lehenbiziko aldiz, oraintxe topera daude. Euskaraldia oraintxe astear da bete-betean gaude, orain Irulegiko eskua ere agertu da. Kike, ez dakit, pultsu hartu behar dizugu, nola zaude? Esango nizuke, pozik, batetik, iaz, 21. bukaeran, askotan aipatu genuelako, lortu behar genuela 2022 euskararen urtea izatea. Bada? Pandemiaren ondotik gentozen, eta egia da, korrikaren hasieran bageundela, korrika baino hilabete lehenago esango nuke, oraindik ere ze gertatuko da, jende aterakote da, beharra dinako indarra izango du, sekulakoa gertatu zen, uste dut gero udara etorri da, egia da jendeak ere esan zuela, bueno, udara badator, Euskaraldia gero etorriko da, badakidu zardan, eta izan da, azkenengo 2 hilabete hauetan, motor guztia berotu dira, eta azkenengo 2 aste hauek izaten nahi dira sekulako esprina, ez? Eta hor ikusten ari gara ere, berriroren, milaka eta milaka euskaldunek, izen eman dutela, milaka arigune sortu dira, orduan beste uholde bat ere sortzen ari garela. Eta tartian, zorioneko, zer gehiago eskatu liteke. Zoragarri. Argi dago Euskarak lerroburuak hartu dituela, Kike, baina horren atzean Euskara nola dago? Askotan esaten ari gara, bagaudela oso momentu, esango nuke, garrantzitsu eta delikatu batean. Azkenengo kale neurketak, aurreko neurketako datu berbera eman zion. 12,6. Batetik espero genuen jetxieraz, esaten genuen. Pandemia etorri da, mugimendu soziodemografiko handiak egon dira, jendea urrundu egin da, beldur ginen jetxiko otezen. Mantendu egin zen, eta horren nolabait, lasaitu pitin bat karri zion, ez? Eutsi diogu. Baina bestetik ikusten dugu, 89-tik 2021 arte, kaleko erabilera, euneko 10-14 artean ibili dela. Eta hor gabiltzala. Hortik salto eman ezinik. Ezagutzen gorantzagoaz. Eta orduan ikusten dugu sekulako aukerak ditugula ja, jauzi bat emateko. Eta uste dut, azkenengo bola honetan, Euskalgintzako hainbat ekitaldi eta artikulu eta entzungo zenuten jauzi hitza zergatik. Ikusten dugulako aukerak baditugula, indarmetek eta handi batekin. Erakundek beraien aldetik, gizartea bere aldetik eta gizarte eragileak ere implikatuta, euskararen erabilerari baina jauzi bat ematen hasteko. Eta uste dut Euskaraldiak horretarako balio behar duela, jauzi horretarako oinarriak jartzeko. Euskaraldia hasteko hemen idatzita daukat, egun bat eta 13 ordu gutxi gora bera. Geratzen dira, zer ekarriko dio Euskaraldiak Euskarari? Nik uste dut Euskaraldiak ekarriko diola, aurreko 2 ediziotan bezala, euskararen aldeko urratsa emateko milaka aukera. Eta nik uste dut hori gero eta garbiago ari dira gelditzen. Ez hemen oso ohituta gaude euskararen aldeko kanpainatara. Baina hau ez da kanpaina bat, hori zuk argi esan nahi izan duzu, ez da? Eta uste dut hori oso garbi adirazi behar dela. Hau ez da euskararen aldekotasuna agertzeko kanpaina bat. Ez alde bat gaude, ez da? Alde, bai, eta jende asko dago alde, baina hemen eskatzen dena da urrats konkretuak egitea. Eta hori zer da, zuk zure eguneroko bizitzan, konpromiso batzuk hartzea 15 horietan. Belarri prestek batzuk eta hau biziak beste batzuk. Baina honek eskatzen du konpromiso maila bat. Alde horretatik, nik uste jendeak ere ulertu duela, ez dala bakarrik txapa jartzea. Eta hori aurreko ediziotan ikusi da gainera, ez? Jende askok txapa jarri du, eta ero batzua azkalian, eta uste denoi gertatu zegula. Eta bapatean ikusten duzu, zu normalian erderaz egiten duzu norbait, txaparekin, eta orain, eta sortzen da glups bat, hori da Euskaraldia da, azkenean, aiba. Eta orain, zer? Orain horretan jokatzen dugu etorkizunaren zati handi bat, ez? Aldaketa txiki askok polatu bat sortu dezaketelako, eta gero, nire ustez, 3. Euskaraldi honetan, 2. edizioa da ariguneekin. Eta arigunek ere sortzen dituzte milaka aukera aurretik euskara erabiltzen etzen espazioetan euskara erabiltzen hasteko. Eta uste dut hor aurrera pauso handiak eman ahal ditugula, emango ditugula, eta gaina horiek jarraipena izango dutela etorkizunean. Kike, aurtengo Euskaraldiak erronka bat luzatu nahi die
Euskaldunoi erronka baluzatu nahi digu, eta horrela azaldu zenuen, begira. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo euskaraldian? Nun uste duzu emango duzu dago, nun nahiko zenuke urrats hori egin, eta hori maila individualean, naiz maila kolektiboan, entitatetan, erakundetan, elkartetan, eta bar, eta bar. Erronka, beraz, bakoitzak erronka. Kike, zure erronka zen izango da? Nik bi jarri dizion nire buruari. Zuk bikoitza, ez da? Nahiko, bata, nik uste ja, ohitura badut, lehen hitza beti euskaraz egitearena. Eta egia da, zenbat sorpresa on hartzen diran, zu leku ez ezagun batera, gutxien uste duzun lekuan, esatu, hemen, konbentzituta da, hemen ez dakita. Eta bat batean egiten duzu, eta erantzun euskaraz da, eta esatezu, zorioneku berriro. Hori pasatzen zaigu askotan Gasteizen, ni gasteiztarra izan da, esatezu, hauek ez dute jakingo. Eta botatzen duzu eta jasotzen duzu, aldi berean. Orduan bai. Eta nik uste hori, horretara ohituta bai, banago, eta hori ez zaita inbeste kostatuko, gehiago kostatzen zaizki oraindik ere elkarrizketa elebidun horiek, ez? Eta hor, batek ulertzen du, baina zuk, eta orduan hor baditut pare bat lagun buruan. Hori da zure bigarren erronka, esango dugu. Bai, ze hor baditugu denok inguruan, esatuzula, Jontxo, igual esaldi labor batzuk egiten dituzu, eta, bueno, ama osteun hauetan esaldi labor batzuk baino pixkat gehiago egiten dugun, eta hor aurrera pauso batzuk ematen ditu. Bai, hori askoren erronka da, eta, beira, orain pentsatzen hasi da, nik ere, baditute esan duzun bezala pare bat pertsona buruan, erronka... Beraz, hori da zure erronka, Maialen? Bai, guk ere baditugu, bai, gainera ni ausartuko naiz esatera... Esan egin diot, eta oso ongi irutu zaigu. Nik esango dut, egunero hemen Miramunen jangela badaukagu, eta bazkaltzera joaten garenean, bada, zerbitzuan eta guri zerbitzen aritzen den emakume jator bat, eta izena esango dut, Martina da bere izena, sekulako aleginak egiten ditu euskaraz egiteko. Eta sentsazioa daukat askotan, errazkeriagatik edo presa daukagulako, erderaz egiten diogula, begira, erronka hori jarriko diot nire buruari. Bihartik aurrera, euneko eunean, euskaraz gainera berak eskertu egingo du. Gustatu egiten, eskertu egiten dute. Eskatu egiten digute. Aizu, euskara ikasten saiatzen ari naiz, zuk ere pazientzia pixkateuk eta saiatu pixkat ez aldatu erderara lehenengo akatzean edo lehenengo ezintasun txikian, ez? Eta uste dut, muskuloa egin gabe daukagu oraindik, baina egin daiteke, eta egin daiteke gainera oso modu abegikorrean, oso modu eraikitzailean, eta oso modu divertituan gainera. Ze jolas bat ere bada. Eta ongi dago, buruan agian pare bat pertsona edo hartzea, eta esatea horrela. Bueno, erronka gehiago ero bildi ditugu, begira. Atxaldeon nu naiz, bordarekoa naiz, eta Euskal Herrian bizi naiz duela 3 urte. Ez dakien euskara, baina euskara ikasten ari naiz. Nire lehen euskaraldia izango da eta berari prest izango naiz. Euskarak lan esparruan bere tokia behar du, eta nazioarteko ikerketa zentru batetan hori posiblea dela erakutsi nahi dugu. Horretarako, Euskaraldian postarigune sortuko ditugu. Ni euskara ikasten duen administrazioko langile bat naiz, eta datorren euskaraldian belarri prest moduan parte hartuko dut. Dakiten laguntzaz, etorkizunean aho bizi bihurtu nahi nuke. Eta erronkez ari garela, Kike, mundu globalizatu honen erronka zein da? Ui, ze galdera. Gure erronka, ez da? Ze galdera globalizatua, ez da? Gure erronka, mundu globalizatu horren aurrean. Bai, nik uste gure erronka badela, eta hau badaukagu horretarako aukera gainera, ez? Eta behin aipatu izan dut. Zer aportazio egin diezaioke Euskal Herriak mundu honi, hizkuntza mailan sekulakoa. Uste dut momentu hontan, Euskal Herria ere badela munduko hizkuntza gutxitu gehienen eredu nagusietako bat. Egin kontu, gure gabezia, gure ahuldade eta gure ezintasun guztiekin, Euskararena badela aurrera egiten ari den hizkuntza biziberritze prozesu bat. Eta hori munduko hizkuntza gutxitu entzat da, inspirazio iturri, esperantza iturri. Eta hori esan egin izan digute. Eta nik askotan errepikatzen dut, gogoan dudalako,
Galesen izandako persona bati nola esan zioten, euskaldunok ezin diguzue fallatu. Eta pixua, bueno, pixua da, baina bestalde ere bada erantzunkizun bat eta kulu bat, ez? Eta hori esan nahi zuten, Esan nahi zuten, zuek aurrera zoazten neurrin, guk esperantza daukagu, eta esperantza badaukagu eta badaukagu eredua. Zuek atzera ingo bazenute, kaltea litzateke bakarri zuentzat izango. Denontzat. Baizik eta denontzat. Garrantzitsua den eredu bat izatea, ezta? Norbait edo zerbait eredutzat hartzea. Bai, eta gure hizkuntza gutxi dituen alorrean, zoritxarrez, ez dago hainbeste eredu, aurrera egiten nahi den hainbeste eredu. Saiatzen nahi dienak, eta bueno, Europan baditugu batzuk, galesak ez dabiltza hain ongi, baino ari dira hainbat esparrutan ere aurrera pausak ematen, beti katalanak hor dauzkagu, urrutiago ere badia, Zelanda berrian mahoriak ari dira, badia, hainbat, baino ez dira hainbeste. Orain Amerikan ere, badago ere, hainbat hizkuntza komunitate aurrera pausoak egiten nahi direnak, baina uste dut hor badaukagula erantzukizun, eta erronka polit bat ere, eta Euskaraldia bera, ja, ari da oihartzuna izaten, duela gutxi izan ditzen Alkoin, ane Alakante, ane Hegoaldean, eta esplikatzen, bueno, Euskal Herrian, azken bola honetan, burututako hainbat ekinbide, ez? Bata zen Euskaraldia. Eta komentatzen eta bueno, Euskaraldian, gutxi gora bera, bi edizioetan, batean, bestean, alabietan, parte hartutakoak 250.000 lagunetik gora. Eta hola, gelditu zitzaizkian pegiak arranpalo, eta batei atera zitzaion. Pero los vascos, ¿cuántos sois? 250.000, osea, buruan zeukan, euskaldunak ez ginela inbeste, harridura sortzen du. Eta gero mekanika, eta, bueno, eta badakigu gauza guztiak direla hobetzeko modukoak, baina hemen daukagu. Ondo. Baina ideia honak elkarbanatzea gure artean oso ideia polita da, ez da? Bai, eta harreman gutxi daukagu. Eta horrek gainera, ulermena sortzen du, esanet, han ere, zonalde hortan, valentzianoa eta halako hizkuntzak ere hitz egiten dira, esan nahi, dialektoak. Orduan, beraintzako ere ulermena gu ere beste modu batean ikusiko gaituzte, ez da nola esan? Bai, eta gero ikusi dugu, hezkuntza mailan egiten direnak, kulturan egiten direnak, korrikak esportatu dira. Hor badaukagu... Euskaraldia ere esportatuko da ikusiko, seguro bai. Euskaraldia bai, ja badaude, bueno, arresto batzuk badaude. Kike, bihar jantziko ditugu txapak, Euskal Herriko 5 hiriburutan egingo da horrelako ekitaldi berezi bat, zunun izango zara? Bihar Baionara, joango naiz. Gainera, guretzako poza handia izan da, joan den urtean topagunea bera iparraldera zabaltzea, ja egituratu garan, 6 elkarte ja bazkidetu dira eta iparraldeko topagunea osatua, beste hainbatek ere harremanetan ari gara, oso dinamika polita ari da sortzen, eta orduan banatu gara, eta... Endaian ere bai, atzo komentatu genuen hemen? Endaian ere lanean daudela buru belarri? Baionara, bihar Baionara, beste batu Donostia, beste batu Bilbora, Gasteiz, Iruña, dana. Kike, guk egunero jasotzen ditugu audientzia datuak zuk ere badakizu hori nola izaten den horren berri badaukazu, eta gure atzo, adibidez gure programak Euskaldunen artean 8% audientzia izan zuen, eta beste, horrek esan nahi du, beste 82 erderaz ari zela beste zerbait ikusten. Bai, eta esango nizueke zorionak, eta horrek esan nahi du 8% zorionak emateko arrazoia balin bada, beste kasu askotan oraindik ere okerrago dela, ez? Uste dut hor, Euskaldunok badaukagula erronka handi bat ere, eta da, gure kultur eskaintzaren konsumoa handitu beharra daukagula, erabilera esaten dugunean, erabilera sustatu ez da bakarrik ahozkoa eta kalekoa, uste dut euskarazko kultur produktuak sortzeaz sortu behar direla, pantalla gehiago, askoz gehiago behar ditugu euskaraz, baina gero, euskaraz ditugun horiek ere konsumitu behar ditugula. Eta askotan, lagun Valentziar batek ere aspaldi esatezian, Euskaldunak badaukagula garaia errebindikaziotik erabilerara pasatzeko. Ez duen esan nahi errebindikazio utzi behar danik, baina pelikulak euskaraz ditugunean gure herrietan, antzerkia daukagunean, kantaldiak ditugunean, uste dut, hor ere kontzientziatu behar dugula. Edo guk sustatzen dugu gure kultura, edo bestela desagertuko gara. Eta momentu honetan algoritmoak direla, besteak direla, nazioarteko enpresak direla,
gure pisua txikia da, eta guk geuk ez balin badiogu balorea ematen eta guk ez baditugu ikusten, momentu batean mai gainean jar daiteke aizue. Hau zertarako nahi duzue. Edo zertarako ari gara egiten. Eta uste dut hor sartzen dela, ETV bat, sartzen dira euskarazko pelikula, sartzen da musika, sartzen dira liburuak, antzerkia eta bar, ez? Heziketa munduan beti esan izan da gauzak akzioaren bitartez ikasten direla. Bai. Zuk diskurtsoa izan dezakezu, teoria jakin eta esan, baina gauzak egiten ez badira, akzioa ematen ez badiogu, ez dutela ezertarako balio. Eta hemen badago pixkat, eta hori Euskaraldia horregatik esaten dugu, ez da aldekotasun kanpaina bat. Hau da, praktikara eramateko ariketa bat, ez? Eta pixka badu zer ikusi horrekin. Euskal Herrian oso itxuta gaude, Euskaren alde. Kompromisoa bai, baina gero ¿Dónde hay que firmar? Ekarri papera, me cago en Dios, hay que firmar, mira, pom. Bai, vale. Baina ja sinatu dugu, eta horren zer. Eta gero, bueno, eskerra gero Durango etorrikoan, eta hor Kolumbil, eta bueno, Durango behintzat, liburuak, baina uste dut horrek behar duela ere, eta askotan esaten, ez da militantzia, da kontzientzia. Uste dute diferentea dela. Eta dela ere, jakitea, guk ere ahalegin bat egin behar dugula. Gurea, babestu behar dugula. Eta komunitateare egin behar dugula. Ze, garbi dagoena da, momentu honetan, individualismora bultzatzen ari zaizkigula. Individualismoa gainera, hizkuntza eta kultura haundietatik eta haundietara. Eta guk hor, ez daukagu zer eginik, ez bada komunitatea sendotu, eta komunitatea sendotzea bada, kantaldietara jutea, liburuak irakurtzea, bertsolarietara. Kike for president. Edo erronkak, ez da? Edo erronkak gehiago.